Ekimen politxa, gaurkoa Eibarrek antolatutakoa, eta ze politxa, hainbeste jende egotia hemen, eta ze politxa euskaran inguruan, kirolan inguruan, eta gazterian inguruan halako eventu bat sortzia, eta bertan parte hartzia, ezta? Bai, egisa da, gizorra ematen dago, natorren pentsatzen, euskera eta kirola, zelan ustartuko ditugu bi gauza hain ezberdinak, eta egisa da gauza asko dagoela, bai kirolakin euskeraren alde gauza asko inleike diala, eta harritxundia ere bai, ikustia zala hau, beteta, bai oso ondo, nik uste gustora egon gerala. Eta importantia be, ez da, imaginatzen dut, halako ekimen eta eventuei be oi hartzuna emotia, ez da? Ikustia, sobreto, ikuste etorkizuna dialako, gure umetxua, gure gaztiak bai, eta hain gaztiak bestianak, konturatzeko ze importantian guretzako euskeria, gure kulturan eta gure egunerokotasunean, ez da? Bai, nik usten dut oain arte, nik uste dut ez dela hainbeste oain arte edo ikusten da girotan lan gehixoari dela eitzen, bai kirola munduan euskerian alde eitzeko, eta jende esaten den esan dugu ume hauek eta gaztetxo hauek ikusi dezaten euskera gauza natural bat moduan eta ez inposaketa bat eta gure nortasuna dan gauza bat, eta egiten dezun kirola egiten dezula, hizkuntzak ez da esala izan, ez notizi, ez da hiela izan, izerre, sino gauza natural bat izan da izan, eta gure artean elkar komunikatzeko, gure hizkuntza izan daiten. Beste tresna bat, hori dela importantia. Eskerrik asko? Bale, zueri. Venga, ondo segi, agur.